Claro, ukiekin baietz. Ba, orain, guk ikusi behar dugu, erori den pertsona ea arnaz hartzen duen, bale? Begiratuko dugu, gora eta behera baldin badoa, bale? A ber, Javi, a ber. Zaratatxoa entzuten dut. Eta zabera, begira, gora, behera, arnaz hartzen dago. Javi, erori da. Lehenengo zer egin behar dugu? Esnatuko dugu, a ber, igual lotan dago, eta esnatzen da, bale? A ber, nola esnatuko dugu, Javi? A ber. Javi, horrela kolputxo bat emango dizkiogu. Nola? Zer egiten dugu arnaz hartzean hori da? Aurpegia ipiniko dugu, belarria bera aurpegian, a ber, zaratutxo antzuten badugu, eta sabelari begira. Oso ondo, orain, belaunatik hartu, esku batekin, eta bestearekin, hemen, a ber, Está elche. eta orain, albo batera. Oso ondo! Kokotxa gora, eta horrela, asko sobeto, ipiniko dugu eskuak aurrean, beste eskua gainean, atxamarran nahaztu, bihotzean ipiniko gara, eta bere bihotza izan behar gara. Eta bihotzean! Deitu, bakabi, lagundu, anbulantzia dator, deitzen badugu. Bakabi, deitu, bakabi, lagundu.